140 metro ditu Trapagaranen zugaztietan dagoen antena hartzaile honek. Pasaiakoarekin batera, Bizkaiko golkoko itsas trafikoaren zati handiena monitorizatzen du. Baldintza egokietan Bordeletik Asturias arteko barkuak kontrolatzen dituzte. Barku bakoitzaren jarraipena denbora errealean egin dezakete, AI sistema edo identifikazio automatikoko sistema duten estazioek. Horretarako, barkuek emititutako seinalea jasotzen dute antenek. Datuen jarraipenerako zentroan sistematizatu ostean besteak beste, itsas salbamentura edo portuetako praktikoi bidaltzen zaie, itsasontziak kontrola ditzaten. Erreminta ona da itsasoan talkak saiesteko edota istripuak edo isuriketak ikertzeko. Maiatzetik 15 metro baino luzeagoko itsasontzi guztiek erabili behar dute derrigorrez AIS sistema. Enpresen, aseguruen, armadoreen eta erakunde publikoen ikuspuntutik, interesgarria da jasotako datu guztiak aztertzea. Arrantzalei baina hori ez zaie batere gustatzen, izan ere uste dute datu horiek guztiak argitan jartzea, hainbat kasutan euren interesen kontra doala. Lehorrian que estemos tan en pistan, non gabiltza zen, nola gabiltza zen, porque informazio handiz ematen du, eta ez dana profesionala alex inportazako. Hori bai, iritzi diote segurtasunari dagokionez, dagoen zerbitzurik onenetariko bat dela. Informazio hori dana jasotzen deuna, ekiponen bitartez, guetzat laguntza handia da. So gustura gabez, ekiporekin. Dagoena are gehiago garatu edo besteren bat sortu artean, itsasontziek AIS sistemaren itzalean jarraituko dute.